inprimakia sortu ondoren, bai galderak egin aurretik edo egiten ari garenean edo galdera guztiak egin ditugunean, ezarpenak aldatu daitezke, inprimaki honen ezarpenak aldatu daitezke ikono honetatik. Klikatzen baldin badut ikusten dut hainbat aukera aldatu daitezkela eta horietako batzuk ikusiko ditugu bideo honetan. Alde batetik, egin dezaket klikatzen baldin badu laukitxo honetan, bildu helbide elektronikoak hori eginen du. Hau da, erantzuleak idatzi beharko du bere korreo elektronikoa eta hori ikusiko da erantzunetan eta nik ikusi ahal izango dut, adibidez, beraiei korreo bat gero bidaltzeko edo beraien korreoa izateko besterik gabe. Laukitxo hau beste honekin kombinatzen baldin badugu, beste honetan, ikusten baldin baduzue, jartzen du mugatu hezkuntza departamentuko domeinuko kontuetara. Honekin batera egiten baldin badugu eta biak klikatzen baldin baditugu, gertatuko dena da automatikoki jasoko dituela helbide elektroniko horiek. Hau da, ni identifikatuta egon beharko naiz erantzuteko eta automatikoki jasoko du nire helbide elektronikoa. Gorde egiten baldin baditut ezarpen horiek eta aurre bistara joaten baldin banaiz, ikusten dut abisatu egiten diala nire korreo elektronikoa jaso eginen duela. Hortik ateratzen baldin banaiz eta berriro ezarpenetara joan, bigarren hau kentzen baldin badut eta bakarrik bildu helbide elektronikoak utzi, gertatuko dena izanen da beste galdera bat agertuko zaidala hemen non erantzuleak idatzi beharko duen barkatu. Hau da galdera, non erantzuleak idatzi egin beharko duen bere korreo elektronikoa. Ezarpenekin jarraituta ikusi nahi dugu beste hau ere. Erantzun bakarra eman daiteke. Hau klikatuta baldin badago, erantzuleak behin bakarrik erantzun dezake inprimaki bateri. Hau da, galdera guztiak egin edo osatu eta bidali egiten duenean, bere erantzunak bidali egiten dituenean, ezin du berriro beste erantzun bat bidali. Hori lortuko dugu laukitxo hau klikatuz. Eta beste hau klikatuz editatu bidali ondoren, honekin lortuko dugu erantzuleak bidaltzen duenean, bere erantzun sorta, aukera izanen du berriro kontu berberarekin sartzen baldin bada, aukera izanen du bidali dituen erantzunak aldatzeko. Utziko ditugu biak jarrita, eta bukatzeko ikusi nahi dugu aurkezpena pestaina honetan ikusten duzue berrespen mezu bat dagoela. Berrespen mezu hau izanen da, gorde da erantzuna. Baina personalizatu egin daiteke eta nik adibidez jar dezaket eskerrik asko erantzuteagatik. Hau da, erantzuleak ikusiko duena bidaltzen duenean bere erantzuna, bere inprimakia bidaltzen duenean. Aurre bistara joaten baldin banaiz, hemen helbide elektronikoa bat jarri beharko nuke, momentuz jarriko dut bat balioz duena, eta bidaltzen dudanean ikusten duzue mezua izanen dela eskerrik asko erantzuteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.